Marziak eta Marziako dantza taldea kalera irten dira askotariko dantzak dantzatzera, eta ikusten duzuenez biterin egiten ari dira dantza ikuskizuna. Herriko plazan egitekoa zen, baina eguraldiak baldintzatu du, hala ere, jende ugari dago hemen ikuskizuna jarraitzen. Gaur, egin dozue batetik Lore Gazteako nagusixek, eta gero veteranoek, eta gero ja veteranoak eta Marziakoak batera, apur bat zeuen dantzak eta haienak batu dituzue gaurkoan. Bai, hori da. Maiatzian gogoratuko zuen moduan kriston txaparradia jauz izan, da orduan geratu ginen goguakin bertarako prestatutako hainbat dantza berriz be itxeko, eta orduan erabaki ginoan Marziakoak datu, zeurekin itxen dut dantza sorta hori, eta gero beste pare bat, ekitaldi hortarako prestatutakoak veteranuak, eta gero arkupeien dantza sortia, nausixek prestatu zaubien, oin gutxi estrenautakoa gainera, eta pentsau jakun, ekitaldi politxa izango zagabe bai, generazio ezberdinak, eta leku ezberdinak gurutzatzeko, eta horixe gaurko ekitaldisa. Aurrekoan eurisa tokauzan, eta gaurkoan be, ez da euri askorik egin, baina bada espada ez, aldatu inozue biterira ekitaldisa igual pena horrekin egongo zarie, baina jende desente bildu da hemen, bai? Bai, egitza da ez, herriko plaziak bete-betetzen dagoela, gehiago espazio irekixaua da, eta hau itxixaua, baina egitza da, apur bat euri, hor bazagoela ez, apur bat arriskua eurixa azteko, eta orduan erabaki dagoela, danok, ez, eroso egoteko hemen eitxia. Nola sortu zen ideia hau edo, nondik deskubritu zen itxusten Marziako dantzarixa? Kontua da, urtero veteranuak itxen ditugula ekitaldi desberdinak. Bereziki Santa Mazetan, baina gero maiatzean itxen dugu ekitaldi berezi bat. Eta ekitaldi berezi hortarako beti saiatzen gara beste dantza berri batzuk ekarten. Eta ekarte horretan ikerketa lan ezberdinak itxen die, eta kasu honetan topau genituen Marziako dantza batzuk. Eurekin harremanetan jarri, bertara joen, ikasi, eta harremana politxa izen zen, eta orduan esan ginen, guk ingo itxugu hau hemen maiatzean, baina gero, beste baten zeuek etorri, eta danok batera ingo dantza. Nola izan zen dantzak ikasteko prozesua, Martzillaraino jun, etorrixak, eta nolako izan zen hori? Bai, askotan itxen duguna da, igual bideoetatik atara dantzak, baina kasu honetan, harremanetan jarri ginen eurekin, ze dantza sorta bat zan, esan dantza bakar bat. Orduan, geratu ginen izan, egun baten joango gara geu bertara, egundana pasauko bertan, oinarrizko gauzak ikasi, eta gero, bihar izan ezkero, berriz jarriko gara zeuekin harremanetan. Eta, egun hori nahiko intensua izan zen, baina, ondo joan zen dana, ikasi genituen, da gero, ja, gutxinaka, fintzen, lantzen eta hobetzen joan gara. Zuen kasuan Marziakoekin ez tozue dantza egin, sarreratxo bat itxia tokau jatzue, zela ibilizaria?
Egitza esan nolako ekimenak itxia beti da politxa. Gure kasuan igezatara gitxuen dantza batzuk, gaiteruek sortutakoak, Enrique Dolarak sortutako arkupeien dantza sorta, eta inizen dugu beste leku batzutan, igez maiatzien kaleratara gauenetik, baina pentseu jakun gaurko egun politxa zala, badaukela hola gaurko beste dantzen antzapurtxo bat, eta talde barruan adine ezberdinetako jentia elkartzeko eta beste herri batzutako dantzarixekin beharremanak itxeko, egun politxa. Imaginetan dut baliatu dozuela eguna beste dantza batzuk ikasteko, Marzillako dantza ezberdinak eta ikusteko, eta hauek itxen dauen lana ikusteko. Azkenean nolakotan aberazgarrixena hori da, Euskal Herrixan dazen beste dantza batzuk ikastia, beteranuek ikasi dituzte itxeko moduan, orduan guk aprobetxauko gori eta guk ikasiko ditugu hemendik aurrera. Nerea, Marzillako dantza taldeko ordezkari bat, zeintzuk zari, ze dantza itxeo zue eta batez bezen zari Marzillan dantzan? Justo aurten gazte pila bat sartu dira, 15 gazte edo sartu dira dantza taldean, errelebo generazionale egiteko, eta ez dakit, igual berrogei edo, 30, berrogei edo egongo dara orain taldean, hori, justo aurten sartu ziren gazte pila bat taldera. Nola izan zen deskubrimentu prozesu hori lore gazteakuek zeuekin harremanetan jarri ziren eta ara fanzian entzeiatzera zeuen dantza horiek zela izan zen prozesu hori? Idatzi ziguten esaten nahi zutela gure herriko dantzak, gure herriko dantza guztiak ikasi nahi zutelako, eta printzipioz finkatu genituen entzaio batzuk, baina azkenean etorri ziren maiatzan edo gure herrira egon ginen goiz oso bat entzaiatzen, eta gero hori kontua lehenengo planatzen hona etortzea entzaiatzera, eta azkenan hitz egiten aukeratu genuen politxa izango zenik halako egun bat, asteburua, batzuk etorri ziren atzo jarraitzeko dantzak entzaiatzen eta erakusten, eta gaur bi talde batera egiteko ikuskizun politxau. Ez genuen espero inbeste jende, gainera hori eguraldia dara mazte burrosa euria egiten, eta ez genuen espero inbeste jendea eta inbeste giro polita, eta oso polita izan da. Bi talde batera dantza egitea, talde berdina, baina bakoitzak gure janskerekin, eta bai oso esperientzia polita eta oso giro polita bai. Azkenean, atera da puztxo bat eguzkia bai, hasi que primeran oso polita esan da bai. Justo janskeren kontua komentau dozu, Marzillakoak zeintzu zareten nabaritu da behintzat ikuskizunean. Musika egiten hasieran egin zituzten musika guztiak, dantza musika guztiak eta gero koreografiak ziklo osoa egiteko, makildantza, zinta dantza, jota, arku dantza eta kalejira batzuk daukago eta ere bai kortesiaz egiteko, eta dira gure patroientzako dantzak. Eta honekin batera diseinatu zituzten gure jantzkerak, gure jantziak. Eta dira, zuria da gure, beti jaietan zuriz jantzen gara, eta gero kolore granate hori da bai pixkat mahatzen gatik eta ardoa kolorea, oso tipikoa da bai, eta gure armarrian daukagu mahatzondo bat, eta bai daukagu kaskabelak, albaka ere bai oso tipikoa da gure herrian albaka banatzea, detaile batzuk identifikatzeko.
Ez dakit, Arrasatera bueltatzeko gogoakin geratu zaete ikuskizun honen ostian? Bai, guretzat bai, superpozik atera gara, gainera hori oso gustora egon gara atzotik etorri ziren gabe bai, eta giro polita eta gauza gehiago onda etortzeko edo haiek bai gure gaztean gure herrira etortzeko gogoz be, bai, oso esperientzia polita izan da.